aurtengo kilometroa Bergaran izango da, urriaren bian, eta orantxe hartu ditu antolatzailea, bai, Gipuzkoako ikastolen federaziokoak, eta baita ere bertak, bestakoak Bergarako ikastolakoak, eta Europartati behintzat, ze asmo dauzkaten hori ez diate, egun handia izango da, egun garrantzitsua izango da, eta guk kodolaten dugu zela, ba, egin nahi duguna da, gombitea bezortu Euskaldun guztiei, Gipuzkoa guztiei, festa horretan parte hartu ezaten, eta euren babesa eskaini dizuten, bai, gure izkuntzari, eta baita ere ikastolakoak.